Eta zelan bizi zan sasoi hori, frentie ur? Ibengo jente modu ez, Zaldiberren. Nubekien iratze egite gortu behinean, Zaldiberren porten zan moduen, Ibertik da etorri zan zentia. Batzuk inoz zauzte, Ibertik eta zer da bat frentien onduen egin Iber, da gainera ez ondo ikusik eskurretaren aldetik, da arrisku itzernaz. Da, orduan da, motibu esan, Zaldibertik egunero joete ziren, basarri batzuetatik, ez nire ortuarizek, frutak eta gauzak saltzak, ez da? Da, hain esan bezeruen. Da, bezeruen ikusi ziren hor situazio horretan, da, gainera, tropa baeko zela gehiago aurra eskumitarrenak, jotxo, hemen zozein dira, da, Zaldiberrenak. Ba, egin, nire emaztien etxien, basarrezen, behon ziren, Ibertarrak, komertzialak, da, hain inguruen gehiago asuntik de bai, Uribe aldi bai batzuek, da gero kalien bertan, geure etxein dela. Geure etxein Iberko ameneizti eta kunzienak, da geur ginen lagun eta gurasuek 6 lagun, da beste 3 erregu esan, loiken geratzezinak. Da batzuk eskantzen dut zinen, beste zenide baten era, da, esan esforzo egin esan gero, eskatzen etorri ziren, leku bat gurean duketan bat, zinunero horiek etortzaik ez zuen bizio, gure zuen. Horren txietan hartute usan, egin jente. Egin, eta ez hori bakar. Gero gauzen horrengo ziren, eta gerrian baitu zanien, juen betzien, batzuk bai, baina betzaturen bertan ez duzien, egin biziran egin behar. Iberko jentia.